Bueno, arratsaldeon guztioi, asteko 3. saioa dugu hau. Gaur gurekin Sabino Aiestran daukagu, bera Francisco Tarra, apaiza eta EH1 filosofiako irakaslea. Gaurko hitzaldia pertsona eta egia dauka izenburu bezala, eta Sabino, zure presentzia hemen eskertzen dizugu, eta ondoren, hitzaldiaren ondoren, solasaldirako eta elkarrizketarako denboratxo bat ere izango dugu. Mi esker, Sabino, eta nahi dezunean. Arratsaldeon. Egia esan, nik zautzen zuen itxaropenak, zer, eta ez nago ditute horrela hitz egiten ni taldetan lan egiten dut beti. Eta partizipandioarekin. Baina ibiltzen nahi, berrikuntza taldeak sortzen. Nik ez da zer espero duzuen, baina nik hartu dut gaia egiazko personaren irizpideak. Orduan, bi galdera hau egiten ditu. Zeintzu dira egiazko pertsona baten heldutasunaren irizpideak. Eta gero, zeintu dira giza identitariaren osagaiak. Ordu erdi bat, bakarrik itzingoet. Eta gero, sortzen den eztabaida bat. Ni Francisco Tarra naiz, eta Jesusen berri onari jarraituz, mundu berri baten sortzaile izan nahi nuke. Baloreak evangeliotik hartzen ditut. Baina nire lana burutzeko beste tresnak erabiltzen ditut. Nire adimena, nire emozioak eta nire prestakuntza. Mundu berri bat eraikitzeko zenbait pentsamolde eta jokabide aldatu beharrean gaude. Lehenengo, gizakiaren heldutasuna baloratzeko irizpideak. Literatura zientifikoak 3 irizpide hauek erabili ohi ditu. Eta oso espezifikoak eta konkretu ibiliko naiz. Batek emozioen kudeaketarako gaitasuna. Gestión emozional. Gaur, honi adimen emozionala, inteligentzia emozional, deitzen zaio. Bigarren, lankidetzarako edo koopeaziorako gaitasuna. Eta 3. Transcendentzia edo bakoitzaren interesen gainetik urkoen beharrak kontutan hartzen jakitea. Ikusten zon lehenengo emozioen kudeaketak ze esan nahi du. Gestión emocional de emociones. Gaur egun adimen emozionala deitzen zaiona, honek lau gaitasun, oinarrizko gaitasunak osatzen dute. Lehenengo, norbere emozioen ezagupena. Kasu honetan, ezagutzeak onartzea esan nahi du. Emozioari izena eman eta nirea dela aitortzea. Ez da erreza hori, Badakizue, defensa mekanismo garrantzitsuenetako bat proiekzioa dela. Eta proiektu ez esan nahi du, norbere barnean onartzen ez diren emozioak besteengan handituta ikustea. Hor bada erderaz, esaera bat, el que se hace profeta de los demás, se hace historiador de su vida. Oida proyectiva. O sea, el que se hace profeta de los demás, se adelanta a decir cómo son los demás, generalmente es una proyección de uno mismo. De aquello que no acepta, de aquello que se rechaza. O sea, giza heldutasuna lortzeko lehenengo pausua, norber buruarekin zintzo jokatzea da. Leialtasuna, norber buruarekin zintzotasuna. Bigarren pausua da, norber emozioak hitzez adieraztea. Zenbait kulturetan beharrezkoa da emozioak gordetzea. Jakina, emozioak gordetzen direnean, komunikazioak gardentasuna galtzen du. Hori
religioso taldeetan oso komuna da, oso normala da hori, emozioak gorde, blokeatu, automatikoki komunikazioa behera guten da. Komunikazio blokatzen direnean, emozioak blokatzen direnean, ez dago komunikazioarik. Hirugarren, emozioak kontrolpean mantentzea. Emozioak adierazi bai, baina bestei errua bota gabe eta besteak humilatu gabe. Kontrol hau beharrezkoa da inguruko pertsonekin komunikazio ona mantentzeko. Baina kontrol hau desberdina da erakundeetako kulturaren arabera. Kultura batzuk irekia dira eta emozioak agertzea eskatzen dute. Gaur egun normalki enpresetan ere hau lantzen da, gardentasun hau. Emozioak agertu inori min eman gabe, baina emozioak agertu. Beste erakundeetan ezin da, ez da posible hori. Hori debekatua dago. Eta azkenik laugarren emozioen eraldaketa. Dominaziotik eta bekezkeriatik kooperaziora pasatzea. Gorrototik barkamenera pasatzea. Narzisismotik lagunorkoaren alderdi positiboak ikustera pasatzea. Nire akatzak erru sentimenturik gabe ikastea. Akatzak erru sentimenturik gabe ikusten ikastea. Hau dena zaila da, baina gaitasun hau ere beste gaitasun guztien antzera praktikatuz ikasten da. Ez da nahikoa, bihotz hobea izatea, nahiko nuke esatea. Ez, lagunorkoekin hitz eginez, praktikan jartzen ikasi behar da. Desirak bakarrik ez du balio. Eta hitz handiak erabiltzeak ez du asko balio. Praktikan espade jartzen, gauza bestia ikasten. Pelekua da. Bueno, hori izan lehenengo irizpidea. Emozioen kudeaketa. Emozioen gestioa. Oain, bigarrena da kooperazioa eta lankidetzarako gaitasuna. Jakina, aurrekoa da lehenengo pausua. Pausu hori eman gabe, ezin da biharna, ezin da eman. Bigarren pausua da kooperazio edo lankidetzarako gaitasuna. Berrikuntzarako kooperazioa beharrezkoa da. Ni berrikuntza taldeak prestatzen ari naiz. Beraz, badakit berrikuntzarako bidean ze pausu eman behar diren. Berrikuntzarako lehenengo pausua, bakoitzak nahi duen bezala pentsatzeko askatasuna lortzea da. Askatasuna, barneko askatasuna behar da. Pentsatzeko askatasuna. Hau, espresio inglesa daukate oso polita. To think out of the box. Kajatik kanpo pentsatzea. Kaja da taldea. Taldetik kanpo pentsatzea. Hau da, adimen autonomia. Eta pentsamolde kolektiboak ez du askatasun hau onartzen. Gizabanakoa taldearen ideilekin pentsatzera behartua dago. Hala, zenbat taldeetan, zenbat religioso bizizan, nik daukat, batik irakaslea naiz, unibertsitatean ari naiz lanian, bestetik religioso naiz, eta nago komunitate batean. Orduan, oso kontrajarria dira bi kultura horiek, oso kontrajarriak. Pentsatzeko askatasunik ez dagoen erakondetan, ez da posible sormena edo kreatibitatea lantzea. Eta lankidetzak sormena edo kreatibitatea eskatzen du. Bigarren pausua, norberaren ikuspuntuen malgutasuna da. Flexibilitate mentala. Garantzi handikoa da, gertaerak eta arazo guztiak ikuspuntu desberdinetatik ikusten ikastea.
hori taldeetan ikasten da ondo. Hirugarren pausua da, ideiak eta proiektu berriak praktikan jartzen ikastea. Praktikan jartzen ez diren ideia edo proiektu berriak ez dut balio. Baliogarritasuna dator praktikatik. Bestela, esatea, teorian esatea gauzak erraza da. Baina praktikan jartzen ez diren bitartean ez dira balio bihurtzen. Laugarren pausua taldeetan bakarrik eman daiteke. Ideia edo proiektu kontrajarrietatik proiektu berri bat sortzea. Hemen oinarritzen da gaur indar handia hartu duen praktika batek, hau da, negoziazio kreatzaileak. Negoziazio kreatiba, dintzaio hori. Liburu asko da, momentu honetan asko dago. Baterako, hirugarren alternatiba. Tercera alternativa. Ni la mía ni la tuya, una tercera. Gure negoziazioa, normalki, konfrontaziokoa izaten izan hori da. Pertsona bakoitzak bere ikuspuntua mantentzen du, eta botere handiago duenak inpostatzen du bere ikuspuntua. Baina hemen konturatu behar da, botereak iturri desberdinak dutela, botere klase asko daude. Gauza bada, instituzioak ematen duen boterea, ezagutzak ematen duen boterea, informazioak ematen duen boterea. Talde batean erreferente edo eredu bezala agertzea, horrek daukan boterea izugarria da. Klase askotako boterea daude. Taldeetan garrantzitsua da, bakoitzak duen boterea aztertzea. Eta guk lehenengo hau egiten dugu taldeetan ez, bakoitzak nola erabiltzen duen boterea. Boterea, askotan botere instituzionalak, ez du ez balio. Balio duna da ezagutza boterea, edo erreferente izateko boterea. Negoziazio kreatzaileak ikuspuntu berri bat sortzen du. Ez zurea, ez nirea, ez inorena. Denon artean, aurkitu dugun beste ikuspuntu bat baizik. Hau zati baterako zuen garrantzitsua da. Berrikuntza taldeetan, hau asko lantzen da. Nola egiten da. Praktikan jarri behar dugu, pauso batzuk eman behar dira, hori lortzeko. Teknika bada. Guazen orain, gizakiaren heldutasuna baloratzeko erabilioi dugun hirugarren irizpidea. Transcendentzia, edo bakoitzaren interesen gainetik urkoen beharrak kontutan hartzea. Hau lortzea zaila dela esango duzue, baina belaunaldi guztietako aitek, amek, ezitzaileek transcendentzia hori praktikatu behar izan dute. Ez da edukaziorik transcendentzia gabe. Transcendentzia da, nik nire bizitzari zentzu baten batea, bestei zerbait emanez. Ez denek neurri berdinan izango, baina neurri batean transcendentzia hori beharrezkoa da gure bizitzari zentzu bat emateko. Gizatasun baina nahi nahi zitzaiden, hoi da, la psikologia positiba. Gaur egun, deskribatzen dien, nire naiz. Momentu honetan naizari, kristau baloretaz egiten. Ezikan, gaurko psikologiak esaten duena. Goazen oain, giza identitatearen osagaiak. Beste 10 minutan bukatzen dut. Deskribatu dituen 3 gaitasun horiek lortzeko, bete behar da beste zerbait. Gizakeri identitate personala irekia izatea beharrezkoa da. Hau esplikatu behar dut, zer dan persona baten identitate irekia. Gizarte psikologiak identitate personalean 3 osagai beresten ditu. 3 ikuspuntu bezala. Batetik daukagu identitate individuala. Ni naiz ni. Beste gizaki guztien gandik desberdina.
Hoi da, nire identitate individuala. Gizabanakoak daukan identitatea. Gero, dago, identitate soziala. Nire taldeen berezitasunak niregan duten eragina. Eta, hirugarren daukagu, giza identitatea, gizaki bezala, beste bizudenen gandik bereizten dauen berezitasuna. Identitate individuala deno daukagu. Gure bakoitza bere ADN dauka. ADN hori, azkenean, sortzen du gorputz desberdinak. Gorputz desberdinak ekartzen dute gero pensamendu eta pensamendu desberdinak. Ikuspuntu desberdinak. Jakina honek adimen autonomoarekin ze ikusi handia dauka. Bakoitza pentsatzen, jakin bakoitzak berezitasunetik pentsatzen hasi behar du. Edozein arazotan, persona bakoitzak bere ikuspuntua agertzeko eskubidea dauka. Eta ez badu agertzen, kolektibismoan eroriko da. Eta beste menpia jarriko da. Orduan, oso importantea da bakoitzak eskubide hau erabiltzea. Ni beti nire pensamendu eduki berdet. Eta estudiante hori eskatzen zaile. Ekarri bakoitzak idatzita. Nik eskatzen diet, idatzita bakoitzak. Erantzuna. Eta, zate baterako hori teknika bat dago, mindstorming, lluvia tormenta. Tormenta de ideas. Hori da, bakoitzak izatea, momentuan, burura totzaiona, esan, itxegin ez egiten zan oain arte. Oain ez da horrela egiten, oain idatzi egiten da. Zergatik ustezu? Zergatik? Entzatzeko. Bakoitzan, askatasuna gordetzeko. Bestela batzuk gazten dire esaten, da ja horiek influentzia handia dukaten bestengan. Eta jartzen dute, beren ideia inposatzen dute. Eta orduan, askatasun hori gordetzeko egiten da idatzita. Bakoitzak idatzu behar du. Oso importantea daudana, jendeak ez dauka, taldeetan ez dauka askatasunik hitz egiteko, eta orduan ezin dugu, zertxo landu, zertxo ez. Lehenengo pausua da askatasuna. Eta hori identitate individualak lotuta dago. Bigarren daukagu identitate soziala. Taldeetan bizi gara. Familia batean jaioak gara. Eskola batean eta ingurune batean haziak izan gara. Unibertsitate batean ikasi genuen. Ez da berdina, erroman ikastea, ala lobainan ikastea, oso desberdina dira. Zatik ja, markatzen dute ziaro, pertsona bat. Ikasketek. Ni Frantziskotarra naiz. Asesko Frantziskoen bizitzak eragin handia izan du nire bizitzan. Azkenengo 10 urteotan, Bilbon, Inobazken eta Nobe Salzedon berekuntza taldeak eraikitzen ari naiz. Nire bizitza 3 talde hauetan oinarritua dago. Frantziskotar taldea, unibertsitateko taldea eta laneko taldea. 3, egia beste gutenok, talde askotan parte hartu dugu. Eta indar sozial asko dauzkagu. Baina, bakoitzak, azkenean, aukeratzen ditu beretzako garantzitsuena diren taldeak. Nik 3 talde dauzkat. Oinarri bezala. Talde hauek duten eraginari deitzen diogu identitate soziala. Talde hauen berezitasunak osatzen dute gure identitate soziala. Eta azkenean daukagu giza identitatea. Gizaki bezala beste bizitunen gandik bereizten nautena. Eta beste gizak guztiekin antzeko sentitzen
entzitzera naramana. Identitate honekin gizakitik gizadira pasatzen gara. Gizakitik gizadira. Giza identitateak mundu guztiko beharretara irekitzen gaitu. Pertsona bakoitzak 3 identitate hauek dauzka. Individuala, gizabanakoena, soziala, eta gero giza identitatea. Sintesi honi identitate personala deitzen diogu. Identitate personala da 3 hori dauzka barnean, baina bakoitza egiten du sintesia da. Pertsona oso dinamikoa da. Eta ez dago geldiri, beti. Barneko hor dago dialogo bat, besteekin, denekin. Eta ari da identitatea eraldatzen, transformatzen. Une batzutan, identitate individuala nabarmentzen da. Pertsona berezia naizela, pentsatzen dut, eta nire interesak defendatzera jotzen dut. Individualtasuna azpimarratzen dugunean, identitate sozialak eta giza identitateak garantzia galtzen dute. Azken identitate individuala da garaile. Eta orduan beste identitateak sozialak eta giza identitateak indarra galtzen dute. Egoera hau betiko bihurtzen denean, pertsona individualista bihurtzen da. Hoi da pertsona individualista. Bere barnean saltua dago, eta ez da hortik ateratzen, eta ez dauka komunikaziarako gaitasunik, eta lehen esan ditugun gauza hori denak ezinezkoak dira. Beste batzuetan talde berezi bateko kide bezala ikusten dugu gure burua, eta taldearekiko erlazioak estutu egiten dira. Orduan, identitate soziala nabarmentzen dugu. Identitate sozialak izaten da garaile. Taldearekiko dependentzia iraunkorra bihurtzen da, dimentsio denean, pertsonak bere individualtasuna galdu egiten du. Claro, esan zuen, identitate soziala azpimarratzea arriskutsua da. Pertsonak bere individualtasuna galtzen du. Eta ingurunearen menpean gelditzen da. Pertsona ingurune konkretu baten menpean gelditzen da eta kreatibitatea gutxiagotu egiten da. Orduan ez da kreatibitaterik. Hori ondo aztertzen dugu taldeetan, berekuntza taldeetan oso ondo ikusten da hori. Nola lehenengo landu behar dena da individualtasuna, gero kooperazioa. Baina gauza hauetan importantea da dinamika garaitzea. Dinamika garaitu behar da. Ez ideia batzuekin, ez da dinamika oso importantea da. Gizabanakoa taldearen barnean itxita gelditzen denean, galdu deudena, pertsonak ez dauka irtenbiderik. Eta hori gertatzen da, jende asko, Elizaen barnean ere, kristautasunare zoritxarrez oso kolektibista izan da. Taldeak zaten duna, hori hartu behar da. Ez, guk beti evangelio dauzkan baloreak berritu, izan nahi du itzein hortaz. Eta gure barnetik, gure esperientziatik itzein. Beste une batzutan, gure begiak eta gure bihotzak gizari osora irekitzen dira. Identitate individualak galdu gabe eta taldearekiko loturak hautsi gabe, giza identitatea indartu egiten dugu. Egoera hau iraunkorra bihurtzen denean, lankidetza edo kooperazioa eta transcendentzia erraztu egiten dira. Orduan dia posible. Ikusten zuen, azkenean identitatean arazoa dago azpien dena. Nolako identitatea eraikitzen dugun gure barnean. Identitate irekia denean posible da, bai kooperazioa, bai transcendentzia. Baina bestela ez da posible. Pertsonaren
bilakaera honekin Jainkoaren esperientziak ere batu zeikusia. Persona batek identitate narzisista bat eraikitzen duenean, Jainkoaren esperientzia bera ere narzisista bihurtzen da. Gainera, Jainkoaren esperientzia narzisistak pertsonaren identitate itxi egiten du. Hau da, lagunorkoaren eta gizadiaren arazotatik urrundu egiten du. Experiencia de Dios narcisista. Hoi oso arriskutsua da. Hoi evangeliotik oso urrun dago, baina jende asko eta asko daude Jainkoaren esperientzia narzisismo hori indartzeko erabiltzen dutenak. Alderantziz, identitate pertsonala irekia denean, Jainkoaren esperientziak pertsona bere ere gizadiaren salbatzaile bihurtzen du. Gizadiaren salbazioan elkartzen dira, gizadiaren salbazioan elkartzen dira, Jesusen berri ona eta gizakiaren identitate irekia. Hor kontatzen dira. Hau dana daukazue ondo esplikatua, bi esperientzia hauek, identidad, experiencia narcisista, experiencia abierta al mundo. Dauzkazu horiek, zean, Benedito Amaseigarren, Espe Salvi entziklikan. Zautzen duzu Espe Salvi. Espe Salvi entziklika hori oso atal interesa doka, eta han, aita zentuak, Benedito Amaseigarrenak, ja, esplikatzen ditu bi esperientzia hauek. Esperientzia narzisista eta esperientzia irekia. Eta, esperientzia irekia behar da mundu hontan zerbait egiteko. Eta, azken finean, salbatzaile izateko. Hau da guztia. Oain, galderak eta hasiko gara pixka bat eztabaidatzen gauza hauek. Zerbait ulertu alda. Bai. Aldan simpleen esaten alegin egin ditut, baina dena den, hau dena jarriko ez da, hau idatzita dut dena. Eta gero egin behar da, batez ere, teologia aldetik eta entziklika hori, Espe Salvi, entziklika hori irakurri, eta hor, agertzen dira bi postura hauek. Sabino, mi esker.